Duela 20 urte, beraiek ziren, gure zaharrek, alokazione eta subentzioekin iraun zutelako giro kolonialista batean tematu zirela ahoak eman ahala salatzen zutenak. Guraso triste haien umea ginen eta dignitatez bederen edo orgullu propioz, ez genuen lur eta behi gorotz urrineko pasibitate haren pairatzea merezi, ziotenaz. 16 bedatze eskoletan pasaturik, inguruko jendeak baino ikasiagoak ginen alabaina. Ez ginen bada, 4 ardi eta 500 libera ardikaleko diru laguntza publikoarekin haseko. Garapen helburu, politika munduko buruek norbere alorrean, denak pentsamendu zailetan kokatzen gintuzten. Sosa partekatzeko azelarik, nagusiak berak, banaketa obratzeko ordez, ez zena 7 hobe, bakearen izenean, mutilek erabaki zezaten zer nori joanen zitzaion. Management first law, arratzen baldin baziren elkarrilka edo konponzitezela. Mutilak mutilekin eta kito. Diruaren, barreiatzearen, zuzengabetasun bermatua baino egokiagorik ez zen. Batzuk zoriontzu, besteak errabiaz kexu, eskualde baten kudeatzeko. Kultur edo ekonomia garapen estrategien emaitzak ikertzea bezalakorik ez zen gainera. Egia esaten ziren proiektuak ez zirela sekulakoak onartzeko. Turismo azpi eta gainegiturak, turismoaren merkatuari plegatu kultur ekoizpenak, arkitektura, gastronomia, mendiko bideak eta erdaraz agertzen ziren sineste tradizionalen zerrendak adibidez. Ohartua zinen engoitik, herrialde hau zinez biziarazten zuten funtsezko ekintzak garapen orokorraren eskema zehatzetarik kanpo obratzen zirela.